eskerrak emango izkio eta itorrian nahi. Otordu errak eta prepatizkitelako, egunero. Lagun ere bai, entretenimentu pixkat emateatelako eta beste. Eta zesanik ez, osasun salian lanian dabiltzan guztiri ez. Medikutatik hasi, erizain, zein rezepzion da denei, zein garbitzaileei, hori deneire eskerrak eman. Dendari iritarea bai, eta bueno, kalian bestien gatikan den ematen edian guztiri eta etxean gatzean guztiri bai. Bideotxo honetan eskerrak eman nahi dizkiot Joani. Itxialdi honen hasiera Manresan hasi nuen eta bertako pixukideari eskertu, etxean bezala sentitu izana. Beraz, eskerrik asko, Joan. Bueno, nik eskerrak eman eskilet, Euskal Preso eta Ieslari eta bere familiei, osasun krisi honetan gogor eusen nahi dialako, eta bueno, zaila dalako bisiteta eta ezin jun izate hoi, eta ezin elkarre gotea familia, eta bueno, hau pasuek.